soinuetan murgilduko gara oraingoan, izan ere Eskalariak taldearen Nere herri abestiari jarriko diogu dantza. Beraz, dantza egiterako orduan ere, eska pauso batzuk ikasiko ditugu, ia nola moldatzen zareten? Eska doinuak ikasten hasiko gara, bi pauso nagusi ditugu eta lehenengoarekin hasiko gara, Eskuineko hankarekin ostiko moduko bat egingo dugu, atzera eta biak zabalduko ditugu salto bat eginez. Juntatu eta ezkerrekoa aurrera ostikoa, atzera, salto, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, saltotxoak ematen, eta besoak sartuko dizkiogu pauso honi. Eskuineko hanka, begiratu zer egingo dugun, bat, bi, hiru, lau. Eskuineko hanka aurrera eramaten dugunean, ezkerreko besoa aurrera eraman behar dugu. Itxi, zabaltzen ditugunean, hankak zabaltzen ditugunean, besoak ere ondo zabaldu, itxi. Ezkerrekoa hanka ostikoa eta eskuinekoa aurrera. Bat, ikusi. Horrela. Saltotxoak ematen. Oso ondo. Hau izango litzateke eska pausuetan lehenengoa. Eta jarraian, bigarrena egingo dugu, Eskuineko hanka goraka igo behar dugu eta ezkerrekoa sorbalda eta belauna elkartu bezala egin behar dugu. Horretarako zer egin behar dugun? Tira, bi golpetxo emango ditugu, bat, bi. Ondoren alderantziz. Bat, bi, bat, bi, bat, bi. Tira, hau, bost aldiz egingo dugu eta buelta bat. Berriro egingo dugu, pauso guztia kontatuaz, bost doble egin behar ditugu, eta ondoren, buelta. Adi ba, bat, bi, hiru, lau, bost, eta buelta, bat, bi, hiru, lau. Bi pausoak batera egingo ditugu, zuek ikusteko nola gelditzen den guztia batera. Hasiko gara beraz, lehenengo pausuarekin, Bat, bi, hiru, eta azkena, eta oin dobleak, bat, bi, hiru, lau, azkena, eta buelta. Ba horixe da, animo gaztetxo! Tira ba, espero dut, eska doinu horiek ikasiko zenituztela, eta orain, dantza egingo dugu taldekide guztiak batera. Horretarako, hementxe daukagu gure taldea, kolore horiarekin irati, urdinarekin hasier, gorriarekin unai, eta zuriarekin zurine. Eta gure posizioak hartzen joango gara, Zuen taldea hirukotea baldin bada gogoratu kentzen kolore txuria eta horia. Eta zuen taldea laukotea baldin bada berriz, kendu kolore baltza. Eta guztiok, bera makurtuta horrela hasiko dugu kantua, lehenengo golpean kolore txuria, beltza eta horia gora igo, eta buelta bat emango dugu, eta bigarren golpean, gorria eta urdina igoko dira, eta beste buelta bat emango dute. Horren ostean, eska doinuekin hasiko gara. Ikusi! Eta eska doinuak, bat, bi, hiru, azkena eta doble, Doble, bat, bi, bost dira, Azkena eta buelta, eta berriro hasieratik, bat, bi, hiru, eta doble, bat, bi, hiru, lau, bost, eta buelta. Neskak aurrerakoak joatengo gara, eta hemen arnaz hartuko dugu eta kantu ere egingo dugu, Izan dira nazarriak. Interpretatu egingo dugu pizkatxo bat. Izan ere, salto asko egin behar dira bai hasieran, hor eska doinuekin. Beraz, hemen, lasai, orain gorria eta urdina aurrera. Hori da. Bere negarrak legortu daitzan, ni jaio nintzan herriak. Eta datorren estrofarako, guztiok, ilara berean jarriko gara. Zakustak triste negarrez. Hemen interpretatu, eskuekin eta gestuak Zeure egin. alabak, euren buruak, Baltzez ez taldu ditu bez. trentza jarraitu egingo dugu. tirakatera, eta zutara bota da bez. Letra ondo ikasteko, Gaur euskaldunak dirala horrek, ezin Eta eskai doinuekin hasiko gara, hona
bueltan, ba! Oso ondo! Xibiro, xibiro. Eta azkena, doble! Bi, Xibiro, xibiro. lau, azkena eta Xibiro, xibiro. buelta! Neure herri, lehenengoan neskak aurrera ingo dugu, interpretatzen. Neure herri maite maitea. Atzera, eta atzekoak aurrera. Maite maitea. Neure herri maite maitea. Eta adi, ez dago jokin hasiko galdako, ja! Hori da! Xibiro, xibiro. Doble! Xibiro, xibiro. Eta bukatu egingo dugu,